Grabatzen ari garen unean gaueko 9:00 hogeita minutu igaro diren honetan, larun batean jokatuko da B serie txapelketako lauterdiko finala Iruñeko Labrit pilotalekuan eta hauxe izango da gure final horren aurreko programazioa gaurkoan Joanes Bakaikoaren figura aztertuko dugu, bihar Iker Larrazabalena eta Etzi Norgehiagokaren atarikoa egingo dugu eta noski beti egin ohi dugun bezala gure pronostikoa eman. Esan bezala gaurkoan Bakaikoaren figura aztertuko dugu eta besterik gabe hasi egingo gara. Joanes Bakaikoa Satrustegi 1987ko martxoaren 27an sortu zen etxarri aranatzen, honen bestez 27 urte ditu Nafarrak eta debuta 2017ko urtarrilaren 14an egin zuen Iruñeko Labrit pilotalekuan, 20 urte besterik ez zituela B serie mailan ibilbide oparoa duen pilotaria da, besteak beste 2017an buruz-buruko promozio txapelketako txapeldun ordea izan zen, 2018an txapeldun, lauterdiko promozioko txapelduna ere 2018an, 2021an ere lauterdiko promozio txapelketa irabazi zuen, 2022an binakako promozio txapelketako txapeldun ordea izan zen eta 2023an buruz-buruko promozio txapelketako txapelduna. Honen bestez, ikusi da lauterdiko modalitatea gustuko duela, bi final jokatu ditu eta biak irabazi, beraz hor ikusten da zenolako pilotaria den. Txapelketa honetan gainera jokatu dituen partida guztiak irabazi ditu. Lehen partida Eskirozi irabazi zion, erraztasunez Iruñeko Labrit pilotalekuan, ondoren Julen Egigurenen aurka apur bat gehiago estutu behar izan zuen, baina alere garaipen erosoa edo garbia lortu zuen, eta azken partidan Beñat Senaren aurka, hemen behar bada hau izan da gehien kostatu zaion norgehiagoka, baina hala ere oso ongi atera zuen aurrera, Atano hirugarrenean eta horrek bide eman zion finalerdietara multzo buru bezala sailkatzeko eta finalerdietan teorian Asier Agirre izan behar zuen aurrean, baina lesioa eta ustura tarteko Ander Muruak jokatu zuen eta Legution ez zuen inongo arazorik izan Bakaikoak Muruari irabazteko. Beno, Joanes Bakaikoa azkenean esperientzia handia dauka eta horrez gain oso pilotaria da. Egia da, txapelketa honetan batez ere Eskirozen aurkako norgehiagoka ez nuen ikusterik izan, baina bai Larrazabalen, Egigurenen aurka eta baita hirugarren jardunaldian Beñat Senarren aurka ere hasieran otzaintxean ikusi genuen, eta behar bada finalean hori garesti ordain dezake. Berez pilotari oso segurua da, tantoa egin behar zaion horietakoa, ez dio behar bada urrutira joan gabe, aurkari izango duen Larrazabal batek bezalako abiadurarik ematen, baina beti kantxan dago eta honi irabazi egin behar zaio, irabazi egin behar zaion pilotari bezala definituko genuke. Azken finean, badaude pilotari batzuk, askoz ere esplosiboagoak direnak, tanto azkar amaitzen dutenak, sakeari abiadura beldurgarria ematen diotenak, Bakaikoa ez da horietakoa. Bakaikoak ongi sakatzen du, gainera txapelketa honetan zehar ikusi dugu, nola esate baterako Legutioko lurrari etekin handia aterazion hor apur bat frontisean altuera eman eta ezker horman ibiliko zela ikusita Ander Muruari are zailago ipintzeko gauzak, baina gero ikusten ari gara baita ere sekulako baliabideak dituela. Behar bada ezker gantxoarekin eta ez da gehien bila joaten den pilotaria, baina kantxa erdian pilota hartzen duenean eta abar zabalera askotan jokatzen du, gainera zehaztasun handiarekin zabaltzen du pilota, horrez gain boleaz ez dio aparteko abiadurarik ematen esan dugun bezala, baina zabalean eta uzteko sekulako gaitasuna daukan pilotaria da, eta benetan ezaugarri ugari eta oso interesgarriak dituena, eta hori izan da egin batean bere B serie mailan
hainbeste urte, hain maila honean egotearen gakoetako bat. Lehen mailarako pilotaria ez dut uste inoiz izango denik, esatea nahi bada, lehenik eta behin ez daukalako behar bada hor jokatzeko eta goian ibiltzeko behar den abiadura hori, horrez gain defentsan ere behar bada defentsa ona du, baina beti maila horretarako. Hala ere oso pilotaria da, esan dugu bezala irabazi egin behar zaiona, eta ikusiko dugu zer gertatzen den larun batean, ostiralean, emango ditugu pronostikoak, baina hortxe Joanes Bakaikoaren inguruan esan beharrekoa, hauxe beraz esan beharrekoa, horrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.